Maiatzaren 22ko hauteskundeak geroztik, Euskadik instituzio egonkorrak, arduratsuak eta leialak izan behar ditu. Lehendakariak erakunde guztiei helburu hau lortzea eskatu die, herriaren proiektu estrategikoak aurrera eraman daitezen, esaterako abiedura handiko trena edo Euskal Aurrezki Kutxen bat egitea. Datuek krisia atzean uzten ari garela frogatzen dute, gero eta indartsuago gaude eta orain arte mantendu ditugun politikat jarraitu behar ditugu. Berrikuntza, internazionalizazioa, ezagumena gure hazkunde modeloaren oinarria izan behar da. Eta honekin batera, Gipuzkoa eta Euskadirentzat oinarrizkoak diren proiektuak aurrera eramatea funtsezkoa da. Gaur Adegiko batzar nagusiari amaiera eman zaio lehendakariaren mezu argi batekin. Euskadi krisitik irteten ari da, baina indarrez irteteko internazionalizazioaren eta berrikuntzaren alde egin behar da. Ezagutzaren kultura bultzatu beharra dago Euskal enpresak merkatu zabal baten lehiakorrak izateko.